aitortu, goraipatu eta herritarrak zoriondu nahi ditugu. Ez da lan erreza eskuartean duguna. Sentsibilitate politiko eta sozial ezberdinetako herritarrak elkarlanean jartzea, eskubide demokratiko eta unibertsalaten erabakitze eskubidearen aldarrikapena eta ikaritzearen bidean. Baina beno, dinamika herritar honek hainbat ate eta aukera ireki du. Konplizitate berriak ehuntzen doaz eta konfiantza eremu berriak sortzen ari dira ezker zein eskuin. Hamarraka dira burutu diren aurkezpenak, hitzaldiak eta ehunka dira horietan zein bideoetan, jaietan, lasterketetan, lehiaketetan, flashmobetan, dantzan, kantuan eta beste hainbat gauzetan buru belarri gabiltzan herritarrak. Joan zen urteko ekainaren 8an, Fikoban irekitako aterkiaren azpian gero eta herritar gehiago aurkitu du bere tokia. Gero eta norbanako gehiago eroso eta eraginkor sentitzen da Irungo Fikoban aurkeztutako hiru printzipioekin. Herri bat gara, erabakitze eskubidea dagokigu eta herritarron garaia da. Ekainaren 8ko gizakatea ez da inolaz ere kanpaina baten amaiera gisa ulertu behar, baizik eta erabakitzeko eskubideren egikaritzaren bidean. Jauzi berriak albidetuko dituen abiapuntu sendo gisa. Hiriburu, auzo, zein herrietan eratzen ari den auzolanak bere jarraipena izango du ekainaren 8tik aurrera ere. Beraz, jauzi eta erronka berriak albidetzeko norabidean ezinbestekoa dugu gizakatea, jendetsua, parte hartzailea eta erraldoia izan dadin. Eta azkenik, herritarrak aktibatzearekin batera, eskutik eskura mugiaraziko ditugu eskubide demokratiko honen egikaritzearen zilegitasuna, beharra, egokitasuna, eta aukerak argitzen dituzten argudioak. Eskutik eskura ulertaraziko dugu, ezberdinen arteko elkarlana eta auzolanaren premia eta eraginkortasuna. Gure esku dago dinamikak irekitako aterkiaren azpian dagoeneko hainbat eta hainbat herritar bildu dira, baina oraindik ere askoz gehiago biltzea da xede. Eta biltze lan honi begira, datorren martxoaren 29an, hots heldu den larun batean, arratsaldeko 5:30etan, gure esku dago ekinbideak antolatutako ekitaldian parte hartzeko deia luzatzen dizuegu herritar guztiei. Ekitaldia zertan datza? Ekitaldiak 5 atal izango ditu. Lehenengoan, herrietan zein auzoetan egiten ari den lana jaso, azpimarratu eta erakutsiko dugu. Behin eta berriro esaten ari gara, herritarrak direla, herritarrak garela, dinamika honetako protagonista zuzenak eta horixe bera erakutsi nahi dugu. Bigarrenean, Europan bertan kokatzen diren bestelako herrialdeetan ere erabakitzeko eskubidearen egikaritzearen bidean ari direla aipatuko dugu. Batzuk aurreratuago doaz, beste batzuk mantxosiago, baina denak ere norabide berean. Gure eskudagoren lanaren oinarrietako bat den ezberdinen arteko elkarlanaren garrantzia, aukera eta eraginkortasunari eutsiko diogu. Hainbat eremutan aurkariak izan gaitezke, edo ikuspuntu desberdinak izan, baina erabakitzeko eskubidearen aldarrikapena eta egikaritzearen inguruan bat egiteko borondatea dugula adieraziko dugu. Norberak etorkizunari begira proposa ditzakeen proiektuetatik haratago, uste dugu posible, zilegi eta beharrezko dela erabakitzeko eskubidearen aldarrikapena eta gauzatzearen aldeko ekimen kolektiboa. Pentsaera eta jatorri ezberdinen arteko elkargunerako aukera eskaintzen duen eskubideaz ari gara izan ere. Kantuak dioen bezala, hiritar desberdinak ametsak ditu biltzen, etorkin, arrantzale, langabetu ikasle, nekazari langile, musikari, idazle, erretiratu ume. Laugarrenean, ekainaren 8an osatzeragoazen gizakatea zarituko gara. Eskuartean dugun erronka haundia da benetan, milaka lagun eskutik eskura 123 kilometroan. Eta bukatzeko, 5. atalean, horrenbesteko arrakasta izaten ari den bideoklipari eta kantuari eutsiko diagu. Azpimarratzekoa da, zenbat eta zenbat bertsio egiten ari diren herrietan bertako musikataldeen eskutik, herrietako udalbandek eginak, hainbat eta hainbat abesbatzak osatuak, bertako pertsona esanguratsuen partaidetzarekin,
Eta aipatu behar dago, bideoklipak YouTube-en dagoeneko 163.000 sarrera izan dituela. Bada zerbait. Kantuak dioen bezala, nola da? Har dezagun bidea, gure esku dagota, milaka lagun oinez, eskutik koratuta. Eta gero, denok batera segituko dugu.